Kaixo gu, aroaren Josue Mauleon eta Janel izan bigarren batxilergoko ikasle gara. Eta eraso sexisten eta indarkeria matxistaren inguruko proiektu bat egiten ari gara Jordana Institutuan. Azken urteetan egoera hauek gero eta sotiagoak bihurtu dira. Askotan komentarioetan, txantxetan edo sare sozialen bidez. Horrek zaildu egiten du identifikatzea, eta horregatik askotan normalizatuta ditugu. Horregatik gure helburua da ikasleen pertzepzioa eta jarrera aztertzea gure errealitatea hobeto ulertzeko. Gure ikerketa galdera hau da, nola identifikatzen eta baloratzen dituzte ikasleek eraso sexistak, eta zer lotura dute genero estereotipoekin, sare sozialekin eta harremanekin? Eta berdin pentsatuko dute neska eta mutilen artean, eta adin ezberdina dutenen artean, hau da, DBH-ko eta batxilergoko ikasle beste batekin? Proiektu honekin hainbat helburu ditugu. Lehenengoa, jarrera matxistak identifikatzeko gaitasuna ikasleek baldin badute edo ez. Bigarren helburua sexu jazarpena zer den ulertzea da, eta ez beti ez dela barneratzea. Gainera, isiltasunak askotan baietza ez duela nahi, ere barneratzea oso garrantzitsua da. Jarraitzeko askotan gutxiesten diren jokabideak agerian uztea. Ta azkenik ikusleen rola aztertzea ardura kolektiboa sustatzeko. Gure hipotesia da ikasleak ez dituztela identifikatzeko eraso sexisten adierazpen sotilak. Uste dugu adinak, genero estereotipoak eta sare sozialak eragina dutela gure pertzepzioan. Gainera, horrek ikusten dugu DBH-ko ikasleek zailtasun handiagoak izango dituztela egoerak bereizteko. Nagusienek kontzientzia gehiago izango dutela, baina parte hartzea gehiago kostatuko zaiela. Askotan ikusleek egoera identifikatu arren ez dutela parte hartzen. Beldurrari dagokionez, neskak handitu ahala beldurra handitzen da, kanpoko egoeren arriskua dela eta. Proiektu horren eramateko galdetik anonimak prestatu ditugu adin tarte ezberdinetara egokituak. Lehenengo DBH eta bigarren DBH banandu ditugu lehenengo taldean. Bigarren taldea, hirugarren eta laugarren DBH eta azkenengo taldea batxilergoko bi taldeak. Galdetegi bakoitzan 5 galdera orokorra ipini ditugu, beste 5 galdera generoaren arabera eta azkenik 5 egoera jarri ditugu. Galdetegi hau prestatzeko Nerea Deustoko ikertzaile batekin egon gara, egoerak eta egitura hobetzeko. Ondoren ikasleak galdetegiak beteko dituzte, haien esperientzia jasotzeko, eta azkenik guk galdetegia horien erantzuna jaso eta ondorioak aterako ditugu. Jasotako datu guztien artean hauek dira nabarmenenak, adibidez, hauek lehenengo bigarren DBH taldekoak, hirugarren laugarren DBH taldekoak eta lehenengo eta bigarren batxilergokoak. Bestalde, beste erantzun hauek erabaki ditugu, neskenak direnak bakarrik, lehenengo eta bigarren DBH, hirugarren laugarren DBH eta batxilergokoenak. Eta azkenik, mutilen erantzunak ere hauek dira nabarmenenak, iruditu zaizkigunak. Eskerrak eman nahi dizkiegu proiektu hau aurrera eramateko aukera eman diguten institutoko zuzendaritzari, tutorei eta parte hartu duten irakaslei. Era berean, eskerrak eman nahi dizkiegu parte hartu duten ikaslei, haien lankidetza eta parte hartzea funtsezkoa izan dira hau garatzeko. Bereziki, Nerea Azkona Deustoko irakaslari proiektua gidatzen eta orientatzen lagundu gaituelako. Esker ona adierazi nahi dizuegu guztioi.